Begirako guztia indianoaren lepoti barrez estanda egite jabi zirean. Inork etzan azerratu, trabana berabez, itxurak egin arren. Inork ezautzan ezer erantzu zua zezin leike baino besterik. Eta baza norbait jardun etzeko ateti urtetea. Tramanari barriro itan duten eutxana. Zenan esan etxun, mu egiten. Eban ostera beharek lagunak angaraka eukazan bitartean. Aizu zen, orduantze eioan indianoa izone batzar tokitik etxera. Eta urrinetik ezagutu ebanea murruzkandaduna bazirautzan bere artean. Niri espiritista bate esandakoa egia bada, gu izate bateti bestera bihurtu abakeikez. Tramana behia india edo zezena izango zan ebakube baino lehenago.